Oso edarra izan da, jende mordu juntzan, dana animatzen izan ziren, bai goiko gradaten da bai bekuen oso berotasun handi sentitu da oso guztua sentitu nintzen. Nik uste du fallo gehien genitula, tramo batzutan gu igual gehiago izan ginen, beste tramo batzutan behi, baina behi konstantzi gehiago zela egizuen da nik uste merezite irazi zegoela. Azkenean amets bat bete zibezela xera, txiki-txikitatik horiek ikuste dituzu, telebizioan horiek ikuste zaila izan gara, hasi izan gara eta oso guztua. Gaina bizarra handi baten kontra joga honun da irabazte genuen eukio baino horrein jatzen. Oain lauterdio txapelketa hasikoa, nik horrezte jogatzen, baina aurretik bete berdin partidu eta hor batzuten izango nezela iritzit zait, da aste hartin bertan sorian jogatu gaurreneo partidu eta ondotuten.